bazen behin, Axular lizeoa ikastola. Bertan, guraso talde bat bildu zen. Begira, hauek dira, Patxi Sarriegi, Jose Ramon Iturain, Begoña Marañón, Mari Jose Sarnago, Víctor Álvarez de Ulate, Arturo Díaz, Gurutze Tellería eta Juan Luis Unzurruzaga. Garai hartan, ikasle gutxik egiten zuten euskal dantza, eta haurrak oso gazte zirela, 6-7 edo 8 urterekin utzi egiten zioten dantza egiteari. Eta guraso hauek kezkatuta zeuden honekin. Beraiek euskal dantza gurutzatu nahi baitzuten. Bilera bat egin zuten eta erabaki bat hartu zuten. Gero Axular dantza talde bat, izeneko dantza talde bat sortuko du.
batekin hasi ziren dantzan. Ez zegoen dantzagelarik. Frontoia estali gabe zegoen eta ez zuen armailarik. Entsaioak gimnasio txikian egiten zituzten. Eta batzuetan, okupatuta zegoenez, bigarren solairuko pasillora igo behar izaten zuten. Ez zuten, ez jantzirik, ez materialik eta ez da dirurik ere. Baina lan egiteko gogoa eta ilusioa soberan zituzten.
lortzen jantziak, materiala, bidaiak eta ikuskizunak prestatzeko? Gurasoen laguntzaz. Zikiro afaria ospatzeko adibidez, 50 laguntzaile biltzen dira dohainik lan egiteko. Gaur ere hemen, 61 laguntzaile daude musutruk lanean. Gero Axular dantza taldea bolondrez hauei guztiei esker bizi da. Beraiei esker lortzen baita ekintza guztiak burutzea. Txalo zaparrada bat egingo aldiegu gure esker ona adierazteko.
5 ikuskizun sortu dituzte. Ikuskizun bat estrenatzeko urtebeteko lana dago. Historioa idatzi, musika aukeratu eta moldatu, dantza tradizionalak ikertu eta ikuskizunerako moldatu, argien koreografiak prestatu, atrezzoa pentsatu eta eratu, jantziak diseinatu eta josi. Lehenengo ikuskizunerako 16 jantzi erabili zituzten, eta azkenengoan berriz 155 jantzi inguru.
Argian larartean aurkitzen da loretxo bat. Aurrean umetxo bat, loretxoak libertira. Loreak esan nahi dio, umetxo azkardazazu. Jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, loreak ezin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Maitia, pozeza gurtzen dut etorrera, nere bihotza pilpila urkitzen da ikustean. Zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta burriko xoeta ederrena. Maitia, pozeza gurtzen dut etorrera, nere bihotza pilpila urkitzen da ikustean. Zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta burriko xoeta ederrena. Murrizka eta lau harinak, dira bihotzez zuretzat erinak. Nere oinak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete. Zuretzat nere maite polit, paregabea zutar maitasunez datorkizun eskaintzera. Murrizka eta lau harinak, dira bihotzez zuretzat erinak. Nere oinak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete. Zuretzat nere maite polit paregabea, zutagar maitasunez datorkizun eskaintzera.
batera. Poesiaren egoe, sentimentuzko bertsoe, antzatatzen zutena. Gazetako kantari, bakarra beiozia, itzen nioa iruten, ere barnean irauten, jasez ikasia, ikasia. Nunago, zer lanetan, urepereko hartzainan, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago, zer lanetan, urepereko hartzainan, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, iesetan joan intzana. Ezia hurraturik, lurratuen kanta, lotura guztietatik, lotutzaren mugetatik, azke sentitu nahi nik. Azken atzauela, bertsorik zaborena, inoiz ezan ezin diren, ez talitako egien, ordurik bortitzena, bortitzena. Nunago, zer lanetan, urepereko hartzainan, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago, zer lanetan, urepereko hartzainan, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, iesetan joan intzana. Alostorreko zurubilu zeruzia, alostorrian, menguanian, golubetan, bela beltzak kuakuakuakua lehioetan, bela beltzak kuakuakuakua lehioetan. Mendien gainetik agiribira, helarios kitalak euren dira, goxerez geukara, behin etorria.
potarron, zaki birrinduko da bertxo potarron.
Dantza munduan, entsaio eta lan gogorraren errekonozimendua 2010 urtean iritsi zen. Langolen International Musical Spot lehiaketara geroko 10 dantzari eta 4 musikari joan ziren. Eta aurkeztutako 2 modalitateetan irabazleak izan ziren. Bakarkakoan eta dantzari gazteenarenean. Langolen Galeseko herri txiki bat da. Eta bertan munduko folk festivalik ospetsuenetako ospatzen da. Gainera, geroko dantzari eta musikarien parte hartzearen ondorioz, BBC Telebista katea espreski Donostiara etorri zen ikastolako eta taldeko erreportaje bat egitera. Bwysig iawn yn ei hadron nhw ac i'w traddodiad. Felly, Gero Azula Dansa Talde. Performing talent during the Eisteddfod Week, and these are images to be cherished. The Window on the World ceremony, where the countries process together onto the pavilion stage. Our past tradition, culture, this is something that our students always must know. This is the first thing of the school. And those traditions, we have realized that they are an important way to take them to new environments, to get them meet more new people, different people, also different cultures. I wonder. Here's adjudicator Hugh Williams. The winner for traditional dance section is Gero Axula Dansa Taldia, the Brass Country. Best choreography goes to... Well, they're singing, they are the champions, and indeed they are. All the hard work paid off for the dancers from the Basque Country. We are very happy because we are going to
plazara, dantzara, Eurerriaren geroa baikara. Dantzara, plazara, Euskaldun irakasle eta ikasle. Dantzara, plazara, dantzara, Eurerriaren geroa baikara. Euskaldun irakasle eta ikasle. Dantzara, plazara, dantzara, Eurerriaren geroa baikara.
luzeak izaten direnez, autobus literetan joaten dira. Era hontan, taldeko erlazioa indartzen dutelarik. Europako herrialde askotan zabaldu dute Euskal Herriaren izena eta kultura. Frantzia, Belgika, Italia, Portugal. Aurten ere, Frantzia, Eslovenia eta Poloniara joango dira. Gure dantzak atzerritarrei erakusten dizkiete, eta besteen kulturak ezagutu eta errespetatzen ikasten dute.
Gernika errezinuten baina zutik dago arbola.
bazidugu. Igudari, herriko zaindari, Gernikako zua begietan argi. Hau gloria, Gosko hauzia, espadarin hauzitu zaio berria. Idean ez jarri, ideari ekin dator, odoletan dator argiaztea. Mugarik gabeko ludizabal bat dugu nahi, arma zurtzituz urrea bere bai, askatasuna dugu nahi. Euskadin berri bat dago zure zai. Irabazi dugu, odolez tramalkoz irabazi dugu. Irabazi dugu, odolez tramalkoz irabazi dugu. Igudari, herriko zaindari, Gernikako zua begietan argi. Hau gloria, Gosko hauzia, espadarin hauzitu zaio herria. Bultza, bidean enjarri, izerritan bultza, bultza, eskuak odolduz, bultza da bultza, gure lurra azpitik, hilek irabazi dute. Txagurtegietan, oian zertan behiadar kadabiltzateno. Aberri gazte bat sortu digute. Irabazi dugu, odolez tramalkoz irabazi dugu. Onintza Unzurunzaga, Nerea Díaz, Eli Ainza, Andrea Lazo, María Llorente, Idoia Díaz, Patricia Jiménez, Ane Arechaga, Aiz Unzurunzaga, Asier Pérez, Leire Iparaguirre, Aitana Aguirre, Itxaso Aguirre, Jon Egurretxea, Leire Aramburu, Maria Caballet, Maria Goikoetxea eta Oiana Irurtia. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsatatik uztera behan, baizpai gina den
lekuak nahi, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia, urrukaotan bizi da eta hori du egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, ekintza eta argia. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren udaz baietza sortuz, ukazioa lehenentzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi aidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Guebe zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerretan, bideo bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Sortu ginen denbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan irango dute, zuaitzak daska gazteak. Beren aukeren jabera ikiz, karotzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direna, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutena. Sortu ginen denbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan irauko dute, zuaitzak daska gazteak. Sortu ginen denbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan irauko dute, zuaitzak daska gazteak. Sortu ginen denbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan irauko dute, zuaitzak daska gazteak.
Bai. Kaixo, egunon. Bai, bakarrik eskerrak emateko da, bukatu dugu. Eskerrak soinuan eta argian, Robert Aitor, Javi, eskerrak Maiteri, bitxori bilen alaba. Eskerrak horratzen egin guztiok, eskerrak Arturo, gure regidorea Gurutze. Eta bete eskerrak kanpotik etorri zaren delegazio bat etorri da, Lantzetik, beraiek UNESCO barruan daude, beraien mantentzeko kulturak eta mantentzeko eta festival guztietatan antolatzen dutenak dira. One day I was in Poland and I know one man with a very big heart, and that man said you must be come to Ghana. 1 year later we stay in Ghana, and I know that man with a big heart. But I know all the organization that is behind that. I know very fantastic people and magnificent men and women volunteers working a lot for the culture and for the traditions. And I want to say thank you from here to Marianis, to I don't know who's that, Stefan and Nicola. Come here, please. This is not a big hat. This is not a big hat. We have only head, but no big hat. And that's for you. Thank you for all. Okay, in English then. Thank you very much, Juan Luis, Gurutze, everybody, dancers, musicians, you, public, families, to support Gero Axular. Eskerrak eman ditu Juan Luisi, Gurutzeri, danoi, musikariei eta dantzariei, eta zuei, Geraxularren laguntza da. We know, Juan Luis, we know Gurutze, that we cannot work alone. We must be a team. In Ghana, we are also a team. We are a music and dance group. Stefan is the choreographer of our dance group, and Nicola, one of our musicians. Ezin dugula aurrera atera bakarrik, den laguntza behar degula, eta Ganatzen ere talde bat dira. Kristo koreografoa da, eta Nikola musikaria. Because our folk dance group is also very important, because it was at the beginning of a big organization. Gure dantza taldea oso garrantzitsua da, zegoelako organizazio nagusien hasiera izan zelako.
our organization is with 500 volunteers. Gure organizazioak 500 pertsona osatzen dute. And of course, with the willing of Jean Roche, our president, we start also with an international festival, and we are very, very happy, very proud to have your team for our 41st festival this year. Horrek eraman ziren, 41. festivala ganatzen. Thanks to 40 years of work, we are also lucky to be recognized by UNESCO. 40 urte ondoren, oso posibla dela UNESCO bati rekonozimendua daukatelako. Again, thank you, friend. Welcome to Ghana, and bravo, bravissimo to everyone. Thank you.